Egunon, ongi etorri Kazetaguneko hitzaldi berri batera. Nire izena Lorea da eta gaur aurkeztuko dugun hitzaldia hurrengoa da. Podcastak entzuteko aplikazioak eta webguneak. Zer da podcast bat? Podcast bat internet bidez banatzen den audio edukia da. Eta normalean, kapitulu moduan. Gaien artean aurkitu ditzakegu zein, albisteak, aisialdia, hezkuntza edo elkarrizketak adibidez. Hemen, erabiltzaileek podcastak linean entzun ditzakete edo podcastak deskarga dezakete nahi duten unean entzun ahal izateko. Irrati programen antzekoak dira, baina malguagoak. Orduan, podcasta mikrofonoa eta ideia bat duen edozein pertsona sor dezake. Podcast motak. Podcastak beren formatu eta edukien arabera sailkatzen dira, alde batetik hori, formatuen arabera eta beste aldetik edukien arabera. Orduan, formatuaren arabera hauek aurkitu ditzakegu, audioa, hau da, soinu hutsa, ekoizteko erraza dena eta arina deskargatzeko. Bebai dekogu bideoa, hau irudia eta soinua egiteko zailagoa da eta fitxategiak bebai handiagoak dira. Gero, bebai dekogu hobetutakoak, hauek audioak irudiekin eta estekekin egiten dira, aurkezpen baten antzekoa. Eta bebai dekogu screencast. Hauek dira pantailaren grabazioa ahotsekin, eta adibidez erabiltzen dira, oso aproposak dira, adibidez tutorialetarako. Eta gero, edukiaren arabera hurrengoak ditugu. Alde batetik, musika grabazioak, albisteak, zientzia divulgazioak, kongresuak eta hitzaldiak. Eta beste aldetik, dekogu hezkuntza eta prestakuntza urrutiko bidez. Bebai dekogu elkarrizketak eta irrati edo telebista programak, baita museo edo toki turistikoentzako bizita gidatuak, Orduan, holan laburbilduz, podcasta medio malgua da, musika entzuteko, programak ikusteko, edo audio, bideo edo aurkezpen interaktiboekin ikasten balio duena, Eta non aurkitu ditzakegu podcastak? Aurkitu ditzakegu irratian, EITBek sortutako audio streameko plataforma baten, iVoox audiorako eta podcastetarako plataforma baten bebai, eta Google Podcasten. Orain ikusiko dugu bakoitza. Irratiak, podcastinga, oinarrizkoan interneten audio fitxategiak igotzeko eta antolatzeko modu bat izan arren, irrati a la carta edo audioblog bezalako gauzen oinarri gisa erabiltzen da. Baina ez dira berdinak eta orain bereiztuko ditugu. Alde batetik dekogu irrati a la carta, benetan irrati tradizionaleko emisioetan dagoen edukia berriz entzuteko modu bat da.
programa guztiak igotzen dituzte, baina denbora tarte finkoetan, bale? Adibidez, erdi ordu edo ordutik behin. Eta gaien edo atal desberdinetan banatzen dituzte. Gero, edukia nahi duzunean entzun dezakezu, baina ez daukazu aukerarik programa zehatz bat edo atalik interesgarriena aukeratzeko, bale? Podcast askotan bezala. Eta gero, beste aldetik, dekogu audiobloga, bale? Aldiz, audiobloga, blog tradizional baten modukoa da, baina testuaren ordez, audiograbazioak dira hori eduki nagusia, bale? Egilek audioak maiz igotzen dituzte, deskribapen labur batekin. Eta besteen iruzkinak edo audio propioak igotzea ere baimentzen dute, holan bloga interaktiboa eginez, bale? Gaur egun, audioblogak asko garatu dira, eta ez dira soilik testua eta audia, bale? Beste multimedia elementu batzuk ere sar ditzakete, eta gailu gehienetan entzun ditzakegu, bale? Oinarriz audiobloga blog bat da, audio sarrerak dituena, eta egileak grabatzen ditu, edo beste iturrietatik podcasting bezalako tresnen bidez partekatzen ditu. Bale, gero, Wow, bale? Wow, esan dugu EITBek sortutako audio streameko plataforma berri bat da, bebaidoakoa. Taldearen eta bestelako ekoizpen euskaldunekin eduki sonoro guztiak biltzen ditu, euskara eta euskal kultura modu errezean eta erakargarrian jende gehiagorengana hurbiltzeko hori helburuarekin, ez? Wow irrati zuzena a la carta programak, albisteak, podcastak, bideo-podcastak, audioliburuak, eduki esklusiboak eta askoz gehiago, bale? Aurki ditzakegu, formatu generotan eta gaietan anitz. EITBko 6 irratiak eta 100 baino gehiago a la carta programa daude, baita 150 podcast eta 18 bideo podcast baino katalogo zabala, eta azten jarraituko duen, bale? Eskaintzak gaurkotasuna, kultura, osasuna, zientzia, musika, umorea, eta hori kirola bezalako gaiak barne hartzen ditu, 14 kategoriatan hori antolatuta, ez? Eta plataforma berezirako sortutako eduki originalak ere izango dira. Wow webgunean, hau da wow.eus, Android eta iOS aplikazioetan, Chromecast bidez, eta laster erabiliko halko dugu bebai, Smart TV eta ibilgailuetan, bale? Plataforma honekin, EITBek bere apustua hori digitalagoa egiten du, ez? Euskarazko audio edukien sortzaile eta banatzaile nagusi izateko, eta euskal gizartearekin hori harremanetan jarraitzeko. Bale, gero, iVox, bale? Hau ezagunena da, iVox audiorako eta podcastetarako plataforma digital bat da, non eduki mota askotariko guztietakoak argitaratu, entzuteko, partekatzeko eta deskargatzeko aukera dago, bale? Arpidetza gabe. Entzule komunitateak eduki berriak aurkitzen laguntzen du, konbendioak eta lankidetza bidez, bale? Hori esan dugu ezagunena dela, iVox audioak kategoriatan antolatzen ditu,
eta interesatzen zaizuna, erraz aurkitzeko eta baita ere, hori denbora aurrezteko, ez? 2014tik Android eta iOS aplikazio gisa ere eskuragarri dago. Eskuragarri dago. Eta 2020an iVoox Plus abiarazi zuten, 10.000 atal baino gehiago dituen, hori harpidetza zerbitzu esklusiboa hilean 9,89 hori 9,89 eurotan, Gero, Google Podcast, Google Podcast, hori Googleek garatutako aplikazioa eta plataforma bat da, podcastak erraz aurkitu, harpidetu eta entzuteko. Hau, 2018ko ekainaren 18an ofizialki jarri zen martxan Androidentzat, eta gero ja, hortik aurrera, handik aurrera, ospea handitu du, eta erabiltzaile bakoitzaren gustuetara eta esperientzia eta erraztasuna, hobetuz. Gero, 2019ko maiatzean, web bertsioan ere erabilgarri egongo zela iragarri zen, beste sistema eragile batzuetako erabiltzailek, ere nabigatzaile bidez entzuteko aukera izan dezaten, eta hori aplikazioarik instalatu gabe. Google Podcast Google ekosistemarekin integratuta dago, gailuen arteko hori sinkronizazioa eta Google laguntzailearekin kontrola errazten ditu, ahots komandoen bidez, eta hori plataforma hau, Google Podcast plataforma etengabe garatzen ari da, esperientzia intuitiboagoa eta pertsonalitatuagoa eskainiz, eta merkatuan dauden beste podcast zerbitzuekin lehiatuz, Gero baita ere dekogu Spotify, Spotify azken finean, hori, munduko plataforma digital ezagunetakoa da, musika entzuteko, podcast eta bideo edukiak entzuteko, Ordenagailuak, telefonoak, tabletak, smart TVak eta internetera hori konektatutako beste gailu askotan erabil ditzakegu. Spotify streaming musikaleko zerbitzu gisa hasi zen, baina gaur egun adibidez, hori podcast kontsumoa plataforma honen funtsezko zatia da, Erabiltzaileek podcast mota askotaritakoak bilatu, jarraitu eta entzuteko aukera dituzte, adibidez hori aisialdian, hezkuntza, albisteak, osasuna, komedia eta gehiagorako. Spotifyk esperientzia osoa eskaintzen du entzulentzat, baita sortzaileentzat. Edukia doan hori entzun daiteke iragarkiekin edo premium bertsioan harpidetu eta etenik gabe, deskargak eta audio kalitate hobea eskuratuz, Baita era berean, podcast esklusibo eta originalen sorkuntzan eta banaketan inbertitzen du, eta horrek azken finean, hori munduko plataforma liderretariko bat bihurtu du, Mundu mailan bentzuten diren podcast ezagun askok, Spotify soilik dute eskuragarri, Orduan, podcast bat sortzea, Nola sortu dezakegu podcast bat? Podcast baten abantaila handienetako bat da hasteko ez dela beharrezkoa gauza askorik izatea, Adibidez, behar duguna da leku lasai batekin
mikrofono on batekin, grabatzeko gailu batekin, hau da, ordenagailu edo mugikor bat adibidez, vale? Eta internetarako konexioarekin, honekin, edo zeinek bere podcast etxeko moduan sor dezake. Vale? Eta horrek hori aukera emango die jende askori, bere interesak hori partekatzeko, baita gai oso zehatzak lantzeko ere, hori normalean irrati tradizionalean lekua ez luketenek, vale? Adibidez, hori paperezko gurpilei buruzko podcast bat. Gero, iVoox bezalako plataformetan argitaratzea, vale? Hau da, plataforma bakoitzak bere zitasunak baditu, baina hori eta antzekoak dira, vale? Adibidez, hori esan duguna, iVoox esaterako, doan argitaratzeko eta ordainpeko aukerak, erabiltzeko hori aukera ematen digute, vale? Bale, orduan, programa bat grabatu nahi dugu, dekogu alde batetik doako planak, eta beste aldetik ordainketa planak, bale? Doako plana hauek ditu, espazioa eta igoera mugagabea, bale? Hau da, nahi dituzun audio guztiak igo ditzakezu, deskarga azkarrak, entzulek zure atalak itxaron gabe deskarga ditzakete, sare sozialetan erraz partekatzeko tresnak, eta oinarrizko estatizketara sarbidea. Hau da, zenbat jende entzuten zaizuten hori ikusteko. Eta ordainpeko planak zer eskaintzen digu? Ikusgarritasun handiago, hau da, zure atalak lehenengo agertzen dira, zerrendetan, eta horri nagusietan, gero sustapen lehentasuna, hau da, gure podcastak aurkitzeko aukera gehiago izango du, bale? Estatistika zehatzagoak, bale, hau da, garapenean, bebai, laguntza lehentasunezkoa, bale? Hau da, zalantzak edo arazoak azkarrago konpontzeko barreta hori. Eta gero monetizatzeko aukera, azken hori zure edukea babesten du, hori zure edukea babesten duen arpidedunek diru sarrerak zor ditzakete. Eta ari berean bebai dekogu starter eta growth bezalako horrelako plan ertainak, tresna gehigarriak prezio basuagoan eskaintzen dituztenak, baina plan osoek baino onura gutxiagorekin. Eta zer grabatzeko zer behar dut, alde batetik esan dugu behar dugula gidoia, disiplina, mikrofonoa eta editatzea, ez? Gidoia adibidez hori, hitz egingo duzuna idatzita izatea lagungarria izango da, batez ere hori denbora asko hitz egingo badugu, horrek laguntzen digu ez ahazteko ezer garrantzitsurik eta gure ideiak ordenatutagoa mantentzeko, bale? Gero, hori disiplina, jarduera etengabea, bale? Astero atal bat argitaratu nahi baduzu, hoberena da hori plan bat antolatzea, bale? Horrela gure egutegia betetzea eta erdi batean utzi gabe egitea errezagoa izango da. Gero mikrofonoa, hau da, kalitate honeko mikrofono bat erabiltzea oso garrantzitsua da, estudiokoa edo nahikoa ona dena, bale? Soinuan oso nabaria izango da, hori, desberdintasuna, eta gure podcastak profesionalagoak entzuteko aukera emango digu. Eta gero editatzea, bale? Audioa editatzeko programak erabiltzea, adibidez hemen agertzen den bezala, Audacity
edo LMMS, bale, hori soinua hobetzeko, akatsak mozteko eta efektuak gehitzeko aukera ematen digute. Eta horrek, gure azken grabazioa, asko hobeto entzuteko modukoa bihurtuko du. Bale? Bale, eta pizka bat labur bilduz, esan dugu hori podcast. Podcastak zer dira? Podcastak audioprogramak dira, irratiaren antzeko moduan funtzionatzen dutenak, baina ez dute zuzenean entzuteko beharrik. Deskargatu alditugu edo linean erreproduzitu bai. Nahi dugunean entzuteko, autoan bidaiatzen, ariketa bat egiten, edo etxean lasai gaudenean, Eta horrek, malgutasun handiagoa eskainiko digu, edukiak nahi dugun unean eta lekuan entzun ahal izateko, ez? Gero, podcast motak esan dugu podcast mota ugari eskuragarri daudela, ez dira soilik ezagunak eta komertzialak, adibidez elkarrizketak edo albisteak, edozein gai interesgarriri buruzko podcastak aurkitu ditzakegu, bizialdia, teknologia, artea, kultura, kirola, zientzia, eta gai zehatzago batzuk, Gero, podcast aplikazioak, podcastetara hori sarbidea errazteko, esan dugu plataforma gehienek aplikazio propioak dituzte mugikorretarako, adibidez esan dugu Spotify, iVoox, edo Apple Podcast, Google Podcast, esalako aplikazioak, zure podcast gustukoenak, zuzenean zure telefonoan, tabletan edo ordenagailutik entzuteko, antolatzeko eta hori deskargatzeko aukera emango digute. Gainera, aplikazio askok zure entzundakoen arabera gomendio pertsonalizatuak eskainiko digute, hori programa berriak aurkitzen laguntzeko. Gero, podcast bat sortzeko, esan dugu gure podcasta sortzea asko errazagoa dela uste baino, kalitate honeko mikrofono batekin, grabatzeko leku lasai batekin eta grabazio eta editatzeko software pizka batekin, gure atal propioak sortu ahalko ditugu. Esan dugu Audacity, GarageBand, edo mugikorretarako aplikazioak zure podcastaren hori soinua editatu eta hobetu ahal izatea ahalbidetzen dute. Audioan esperientzia profesionalik gabe, Eta, honek aukera eman die jende askori, hori adituak izan gabe, bere ideiak eta bere pasioak, hori munduarekin partekatu ahal izateko, Eta, hitzaldi honekin amaitzen dugu, Beti bezala, gogorazi nahi dizuet, hitzaldi hau besteak bezala YouTubeen eskuragarri daudela, eta nahi duzuenean, ikusi aldituzue. Era berean, gogorazi nahi dizuet, datorren astean izango den hitzaldia da zure irudiak pertsonalizatu, Eta, honekin agurtzen naiz, eskerrik asko guztioi, hurrengora arte.